zen jarraitzen dugu termikokin, bai? Termikun barruan, eskarian, daukoguna da, deitzen zaugu erronkari, girotzia, ezta? Giro, ez da giro, giro italia, bale? Bale? Enpino, baten bat elitzen bada, moska, bai? Bale? Orduan, erronka zein da? Dauko arazo bat, udan, hor barruan, kriston beduen. Kristona, Orduan, euskizak emoten dago, eta temperatura joan da. Eta, bagizu, ezta? Zer di flotama, denbora guztiak, baina ez da bakarrik gertatzen hor. Gertatzen da, edona guztiak, eta gertatzen da, gaztetxeko gela gehienetan. Maiatza inguruan edo, temperatura gorantzi joten dago, eta horrei guk aurre behar dutzagu. Badauku teknologia bat, klima edo girotzia deitzen den teknologia bat, eta horrekin zeiten dugu, askanian, barruan daun temperatura, egokitu, egokitu, baina beti araudizak esaten gatxuna, bale? Eragituko gaitu, udanak, oinarte bilizarien neguko temperaturakin, uran neguko temperaturakin, oin, ja, udara hasiko gara, bale? Orduan, horretarako, erronka hau da, horko gela, zehotzen jarri behar duzue, temperatura eta ezetasuna mantentzeko, baina araudizak izaten da den beste. Ez dugu jarriko 16 gradutan. Ezta? Udan ez dago merezik, ezta? Ze temperatura nengo da udan? Posible da gehiago, bai, ezta? Egun batzuk egongo dira, gure makinak hori darrori boteko kapaz izan du. Baina, ez dugu jarriko makina 16 gradutan. Jarriko 16 gradutan, más o menos, kampua baldin badago, 30, temperatura diferentzia, eixizatia daukora, barruan hotz edo freskoa daukora, eta kanpura urte, eta kriston golpi, ezta? Orduan, azkanian hortik abituko gara, eta lehenengo parte hartuko daben moduluak izango dira, marrazketia, montajia eta kalkulua. Bale? Orduan, lanetara, gitxi gora bera, 5-6 aste irango da. Gu kalkulatzen dugu, martxoan erdi arte dugu, gitxi gora bera. Erronka guztiak o guztiak? Dana, erronka berak. Gitxi gora bera 4 astetan ikasiko dozuen, nola kalkulatzen den, zer behar dozuen montatzeko, eta zer behar dozuen marrazteko. Teknologia berreza edo aplikazio berreza, Solidage. Beste bat, gehigarri bat. Eta erronka da, iruden marrazteko kapaz izan beharko zariela. Alde batetik, eraikina, espazio hori da ez zen ospi, horrako zuen ikasgela. Eta gero, bena makina nun kokauta dagoen, tuberizak eta nun ikungo dizen, eta guzti hori. Autokad ez hori bingo? Bi. Bidimensiotan, orduan, zein da arazua? Ben ikasiko dozuena da, alde batek jarraituko dugu estelakin, batez bekalkulo egiteko orduan, eta hor segatuko gara, gu, errazten gauzak. Adibidez, zu egin biharrean estela, guk eman estela. Baina jakin behar duzue, esteleko datu guztizak nondik atalden. Diferentzia zer da? Girotzian, kalkuluan atalak, dauko zati pilo bat. Dauko zaitzen bat formula, pilo bat. Orduan, formula bakoitzak, dauko taula bat askotan. Adibidez, zema pertsona dauden, da pertsonan arabera, bero kantidara botatzen dago. Eserita, tente, diferentzia tente zutik. Jode, zutik da eserita berdina botako zuen. Ez, dagoz, neurketakin da dagoz, azkanian, eserita geldi zauzenian, ofizina baten, botatzen duzu bero kantidade bat, eta mugitzen zauzenian beste bat, Horretzen, horretik adibidez, neguan jartzen da temperatura tailerretan, baju izaten da normalian ofizina tekniko bat hemen jartzen dela, baina normalian disegite dut nizilako, ordenagailu neurrian edo plano bat egin, horretzen da. Gaur goitzen zer gauza egin?
Gaur etxen, gela, zer gertatu da. Zer? Muitzen esitzen. Beroa. Muitzen Vale, orduan, guk planteatzen duguna da, hor gela horretan 50 pertsona sartuko diala. Bai? Eta handi jarri dutena da, 50 pax. Inoz, hon basagile kanpinetan da, bungalowak izaten dira 4-6 pax, bai? Vale, 50 pertsona sartuko dugu zan. Orduan, hori datua izango da. 50 pertsona hor barruan sartuko dugu. Vale? Imaginau behar dugu, bitxi gora bera, lehenengo mailako goiko talde bat, bigarren mailako beste goiko talde bat, gehi, irakasle taldea bai, barruan egon da. Bai? Orduan, gure makinak horren beste mundial dugu. Vale? Hortzen da. Kalkulutan ez da bakarrik izango karga termikon kalkulua. Hemen dauko hitz bat, zikrometria. Zikrometria da azkanian airean ezaugarriak jorratzen dituen teknologia o gaia. Bai? Eta azkanian besteik ez da, grafiko bat baino. Bai? Eta grafikoa da honako antzekoa. Bai? Ondako marra pilo bat. Ondako beste marra pilo bat. Ondako beste marra pilo bat. Eta hola dago beste marra. Hau da, diagrama ziklometrikoa. Hola utziko dut, bai? Orduan, zuek jakin behar duzue, hau erabiltzen. Bat, zetarako erabiltzen da, bigarrena, gure ezaugarriak, gure airearen ezaugarriak hemen kokatzen, bai? Imaginau, hemen gago ezaugarriak zintzu litzatekez. Temperatura daukogula eta ezetasuna daukogula, ezta? Bai? Orduan, guk egin beharko duguna da, puntu hori, marraztu. Bai? Hori bia, hemen momentu honetan daukogun ezaugarriak. Bai? Makine martxan jartzen dugunean, bai? Ezaugarri horiek aldatuko dira. Ezta? Bai? Ze, botako dugulako, hotza botako dugu, bai? Orduan, imaginau, aldatzen dela, honea dio. Bai? Orduan, hemen, kartian dagoen prozesu guzti hori, marrazten jakin beharko duzu. Bai? Diagrama honekin. Orduan, guk eskatuko duguna da, zuen horko kalkulutan, olako diagrama bat itxia. Ez bakarrik ez dela, eta memoria, eta nondik atara duzuen, eta guzti hori. Bale? Bai? Beste kontu bat. Solideix, bale. Tailerrian edo goian. Bale? Hasiko zari erabiltzen, fluido bat oinartiztuzun erabili. Bai? Deitzen dana, ostalea edo refrigerante erderaz. Sekula ez duzu erabili, igual bat ematek erabili dago, Ibai? Bai, erabili duzu. Kontuz, oso berezia da, eta egoera jakin batzutan, erre egin gaitezke. Orduan, betaurreko, guantek, segurtasunakin ibili beharko duzue. Bale? Bai? Baina, ikasiko duzuena da, ez da ikasik, ez da? Lotura egiteko orduan, beste lotura barri bat ikasiko duzue. Deitzen dena aho zabaltzea. Bai? Oinarte zein duzue. Soldatu induzue, bigunekin, gogorrakin, gero lotura desberdinak induzue, material diferentekin, polibutileno, bain kobriakin lan ingo duzue. Berriz. Bai? Baina kobria da ostailekin erabiltzen da kobria. Bai? Ez da erabiltzen 15ko tuberia edo 12koa edo 18koa. Berokuntzan eta erabiltzen da modukua. Baina erabiliko duguna, pulgadatan ibiliko da. Bai? Ostailekin, oste sistemakin erabiltzen da. Bai? Orduan, ediko duguna da, imaginau, laude batekoak, 3-8 denekoak, pulgada erdikoak, pulgada batekoak, bai? 5-8 den, por ejemplo, bai? Orduan, jakin beharko duzue, tuberi horiek nola lotzen dira zen. Bai? Orduan, horretarako erabiltzen da teknika bat. Teknika hori da, kobrezko tuberizia baldin badauko golakoa, bai? Guk egingo duguna da, hemen, holako trompeta edo hau bat irikiko dutzagu, bai? Hemen, tuerka bat harriko dugu, bai? Tuerka henda bat, eta hemen edukiko duguna, holako
piezapen, hau daukola, ez da olako kono antzeko bat daukola, ez da? Orduan, kono honek eta kono honek ontzidun behar dau, eta gero lotzen dozu. Ez da erabetzen, ez da plugin, ez lotite, ni pones. Soldadura zero. Soldadura, alba da, zero. Erabiliko dozue. Soldadura, gogorra. Bai? Euski indar termikuan, soldadura gogorra erabili dozue, ja badakizue soldatzen soldadura gogorrekin. Bai? Orduan, poste sistema guztiak erabiltzen da, soldadura gogorra. Gehi, elementuk eta lotzeko sistema dago. Hoi lotu da, gero soldadura gogorra? Ez. Bata bestea. Zubaldin badago zutu, beribi, bai, egin dozuna da. Pieza bat, holako pieza bat jarri, eta hemen ahoa zabaldu. Ahoa zabaldu, hemen lotu, edo bestela, lotu, eta soldadura batean. Bi aurrera. Hau zabaldu, bat abestin barru sartu, edo estena mangitua jarri, eta soldadu horrekin... Bik erabiliko duzuez. Lotura mota hau erabiliko duzuek gero, poste sistemak inazten galinean. Azkanian, girotzia zer da? Poste makina bat. Aire egokituko makina bat da, poste makina bat. Nebera baten modukua. Nebera batek nola funtzionatzen baldin badakizue, honek berdin funtzionatzen da. Bai? Bale? Ikusi zuen, makinak hauek ikusi ditu, nolako dien, eta arnatan, hemen horren besteak ikusten etxetan, baina... Andaluzia da zoia zero, barrila, apatada zeko duzu, etxe barrutxa bat dauko edo bide diru. Eta zer da, kanpoko unidade bat, eta barruko bat, bi, euro hiru. Batzutan die, bat bider bat, bi bider bat, hiru bider bat, eta horrek esan edo, barrun, hiru unidade dauzkeula, eta kanpon bat. Nola lotu ikien da bat abestearekin? Lotura hori bitartez. Tuberia botatzen dugu etxe barrenean, eta ematen dugu kanpoa. Zergatik hartzen die horrako lotura? Behar bali madero noizpai, barruko unidade askau, modu erratzen, askau dekin. Soldatzen bali madero, ja, egin gendun, kortatu gozarekin, moztu tuberia. Instalade batzuk egiten du, honek dauken aldean, modu erratzen, askau dekela eta aldatu, ezta? Baina badauke arrisku bat, fuga, gizak egiteko arriskua. Egiten bali madero horrek lotu behar du ondo, lotura da metalan kontra, eta kontu hondik egin behar ditegu, hau zabal, hau. Usten bali madero, pil bat, zerbait, eta horre estria da, hau zabaltzen deunen ari bat, hortik iesin dugu. Orduan, instalade batzuk egiten duen, tubo bat abestein barru sartuta eta soldatu. Noiz baita ingarra aldaketa natona, moztu eta egin behar zuen. Soldatzea dauke, imaginatu, etxe barru soldatu behar zela, soldatu horrarekin, hemen. Puntu hondi bin behar baita ere, zautu dezuela soldatzeko makinez. Zer temperaturetan da bile, ez da? Tengoren keten erraia eta hartzen dezu. Hau, bitako batzuk, ikite bakarri honekin, beste batzuk, ikite batzuk bitan ikasiko. Hau da, zailin, eta azkenen, montaian, ikasiko zuen nola montatzen dut. Merkatu dien dan makina komertziala, nola montatzen da. Azkania guk ingo duguna da, horako makina komertzial duten manualen. Eta honekin, eta gero Aitzol eta Inigo eta guk egindako aurkukin eta guzti horrekin, kapaz izan izari montatzeko. Azkanian guk erosten dugu makina bat, epiko manual de usuario, handuak eta nola funtzionatzen dabe, eta aurku batzuk, filtrak eta nola garbitxu behar dugu zen, gero dauko bat parte manual de instalazioa. Duan, kapazak izan behar zari, manual de instalazioa hori irakurritza, nola montar behar dan, eta guzti gara. Gure kasuan, bere hona da, aize bota, kasu baita aize beroa botatzeko. Bai, hori negurako. Ez, makina bardina da. Makina bardina da, baina ez da bardin konkretu bat dauko, ganean pieza edo gailu konkretu bat dauko, hori albidetzen da. Bai? Ikusi aldo. Zuen ingo duzuena da. Olako makina bat, hau ikusi duzu, ez da? Basoia zelerri berdina, edo akira, edo olako makinak ikuko duzu, ez da?
ezta? Hau jarriko duzue, adibidez hementxe, goian, bai? Eta hau jarriko duzue kanpuan. Bi artean lotu egingo duzue, tubokin, nobezko tubokin. Gehi, instalazio elektrikoa bota beharko duzue, magneto termikoa beharko da, segurtasunerako da guzti hori, bai? Entxufe bat jarri beharko duzue hemen, eta hemen bai, entxufe bat jarri beharko duzue, bai? Bale? Baina hau da, instalaziorik errezena. Gure gehigarria, zein da, posible dugula, kanpoko makina batekin, kanpoko makina batekin, bi barruko jantzia. Hola, potentzi gehiago emateko aukera dago. Bai? Bertzen da? Hau xako litzake, 2x1 bat. Bi lider bat. Bi barrun, eta bat kanpo. Bai? Bik ez duetok hori behar, eta bajarek lobela da estea... Bai, baina, karo, azalera hau baldin baduzu, posible da zu bik behar izatia. Bai, ja. Posible da. Duda jarri aldozu bat hemen, eta beste hemen. Konturatu zari eta jarrian, nolako zozerbo dagoela? Bat, Fondo, bai? Zartzen zari eta jarrera eta fonduan daoz, bi. Bata eskina baten. Kanpoko makina nun dago? Atzeko alde. Atzeko alde, gambara. Bai, hori da 2x1. Bertzen? Zale, esan dezue, galdetu zegarra posible edan beroa hotza ematea. Baldak izue makinaren funtzionetan nola. Aipatu dugu, aire hotza sartzen duela. Baina baldak izue duen daun, ze funtzio egiten duen. Hala, gu berotu nahi bali badau gelau, beroa sartzen dugu hona, honekin, eta horrek egiten du, bakarrik garraiatu. Nunbaiken akartzen nahi da zerbait, eta hortik hartzen du beroa, akartzen du uden bitartez, ez? Baldak izue nola funtzionatzen duen makina hori. Ze kanpotik hartu behar, egia barru nengo azazea guztu. Oztu behar bali madeu hau, nola egiten dugu hau ozteko? Sartu hotza, edo kendu beroa. Sartu hotza. Zua izan zagotatzen? Kendu beroa izango. Beroa kendu, zango? Kendu beroa. Hola funtzionatzen dugu. Beroa kendu. Hotza esaten dut zara. Alguna eskua jarrikatzen banotatzea hotza. Zu lako jartzen zu, eskua jartzen zu eta hotza. Airea sartzen da leku batetik, aire hori beroa sartzen da, badau parrilla bat, gala lurrunga hotza sortu nahi bali badegu, eta lurrunga horrek kentzen dio beroa aireari eta atatzakon hotza atatzen da. Baina da, kendu beroa, edo egin kontuan hartu, Orduan, importantiena teknologia honetan. Importantiena teknologia honetan. Ikasi behar duzue, hoste sistema baten oinarrik. Osa, nevera batek nola funtzionatzen daren, isotpista batek nola funtzionatzen daren, aire ogituko makina batek nola funtzionatzen daren. Ze elementu beharrezkoa dut. Elementu bakoitza zertarako da. Orduan, hori, barneratu beharko duzu. Ze oso zaila da, ulertzea, postaile baten funtzionamendua. Eta ahaztu behar zari uragaz. Osa, ura itxi behar duzu alde batean. Eta denbora guztia jolastuko duguna da, presioakin eta temperaturakin. Eukiko duzu horretarako neurgailu batzuk. Manometro eukiko duzu presio eta temperatura neurtzeko. Serena, gure sistema barruan dago postaile horretan. Eta hori oso ondo ulertu behar duzuen. Ze kosta egiten da. Horrengo baten esplikako gu. Zer entalpia hori? Entalpia? Energia. Zenbat kilojulio? Daukon ostailen kilograma. Zenbat kilojulio ematen ditu, edo hartzen ditu. Da beste magnitude bat. Zuk esan duzu, aire berua sartzea da, beruekin du eta hotza hartzea. Alderantziz, hotza sartzea eta berotu itxegua izan horrek? Egiten dugu, aldatzen dugu zikloa eta lurrunga jotzana kanpon jartzen dugu. Orduan, kanpon daun airea egiten dugu. Pasa, lurrunga jotik eta kentzen dugu beroa kanpoko aireari, ez? Eta barroa sartzen dugu. Kanpotik hartzea gero, aire hori? Eta enakitxek aipatu denen behar dugu,
elemento berezi hori. Hori da, lau bidetako balbula bat. Nun eta barruko parrilla interkambiadera esaten zaiona aldatzen du eta bihurtzen da kondensadore bat. Eta kanpokoa bihurtzen du lurrungailua, hori ikusetako baina. Zuen frigoritiko baten atzeko parrilla ikutuzkio nola gauten da. Zu buelta emoten montzazu, atzien da parrilla bat. Reberu emoten da. Hori beti da hola, parrilla hori kondensadore da eta barrun ikusten ez zuena, horretarten integranta dago da lurrungailua. Lurrungailu egiten du armaiotik hartu beroa eta bota parrilla, atzeko parrilla. Aldatuko bagaitu zikloa eta lau bidetako balbuna bitartez tuberiak nahaztu eta aldatu, lortuko dut beroa mantendu frigorifiko barrukoa eta hoztu kanpoa. Hori da funtzioa. Azkanian gure erronka horrekin ingo duguna da guk hemen daukun energia kanporatak. Norabait eduan. Eta norabait eduteko behar dugu agente bat edo laguntzaile bat. Laguntzaile hori da ostalia. Garraiatzen duena. Berak hartzen da energia, hemen barrua eta energia, eta garraiatzen du kanpora. Eta ematen dion, zeo segi. Leike aireari, kanpoan dagoen aireari, edo urari berai gertaleke. Kasuan, urezko kanpoko unidade da dago. Bale? Baina, aurreratzen nahi. Orduan, gauza asko ikusiko doguz eta... Eta tentzioa daitu bat izue gauza asko. Negu hontan, zehorazpin ibilik gehan egun batzuko guain bestan, eta bati mani batzuk funtzionatzen egela, bero funtzioarekin oda barrukoa berotzen. Eta zehorazpin kanpon daunen beroa daukalen? Hola, 0 gradu daukunen eta beroa daukalen? Probatzetz. Karri inuit bat hona 0 gradu daunen, eta esan gizu hau dela daula. Ez? Noruegan bizian baten ona eta esan dute. Jode, kriston bera iten hemen. Seguro ez dut agunekua. Gizpan hotzen dela. Hemen 0 gradu hotza. Hotza uzako, baina beroa badauka, termiko badauka. Energia badao. Hortik hartza badau, energia eta horra. Orduan, lan egingo duzuena da, segurazki, hemen ikusten duzu da, R22, R22 jarri dutzuet, makinaren bat egongo dalako, oendi martxan da hona R22. Horrez dira, ostaile motak. Ostaile zendatu behar. Zuek uste dut, lan egingo duzula R22 batekin. Aire horritukin erabiltzen dena. Gero, urrengo erronkakin, ingo duzu beste ostaile bat erabiltzen. Bale? Baina ostaile honekin lan ingo duzu. Bale? Bastante erreza da montatzen. Baina, pausu jakin batzuk jarraitu da duzu ez. Hortarako, kontu euki behar duzue, froga batzuk euki behar dizela. Ez da, montau eta... jazta. Instalazioa montatzen zen duen, zer egiten zen duen? Helengo gauzea. Probatu. Zer? Montatu, eta gero? Presioa zen. Duan bat, izango da, konprobatu behar dugu, iesi daukon edo ez. Zaitxik? Iesa baldin badago, ostaileak zer gertatzen da. Baldu. Orduan, ostaileak ez badago zer gertatzen da. Ez du gazta. Eso es. Gertzen? Eta biloa galdu dela, Eta biloa galdu du. Eta hori horrek ez egin. Garesti da. Gertzen? Orduan, egin beharko duguna da, proba batzuk, aitzolegaz da egingo da, ikusiko zuen. Presio proba egingo duzue, egingo duzue bai, huts proba edo batio bat egingo duzue, airea ataran beharko duzue zirkuito horretatik, eta gero ostailea desartuko duzue. Eziko duzue, zahaltzen ostailea, eta mantenimentzako importantia da olako bat, eraiketa bat, rekuperatzen. Ostaile bat errekuperatzen, gordetzen nola baita, bale? Ezin du airea bota. Kiotoko protokolua inoz entzun duzue? Kioto. Zer zer entzun duzue, ezta? Olako protokolok agintzen dabe, ostaile mota hauek, egin dabena da, zer? Kutsatu.
Eta ze apurtzen da, Bueno, ozono beruza apurtzen baldin bada, eguzkizpiak saltzen dira gogorrago. Gure uztaile hauen, guain berrik, badoiaz, hobetzen, gutxio gutxatzen dabe. Hau, ez da, berria, hau zarra da, hau debekatuta dago, baina gaur egunean dago, horako instalazioa. Bale? Kontuzibili behar gara, isuri horiek. Zure azken finen erronka honekin lortu gara zuen. Jakiten, kalkulatzen instalazio bat, ozin esan dizuen, etxen jarri lehetan makina bat egitu. Berek etorri esan lehengunean, esaten, holako makina bat jarri behar dut, eta lagundu behar nazu. Orduan jakin batzuek, ze potentziatako erosin behar deu? Erronka nire etxen. Orduan behar duguna da, zure etxe bizitzako, gelan ze zaborri dauko zen. Nora egira dago, ze kristal mota daukoan, ze pertsona sartzen diran, neurik, ze makina dago, ordenagailu bat baldin badago edo ez, zetara bera bitzen da berik ebere gela. Detalle askorik emon balik. Aire kondizionate jarriak baldin badago gure etxen hori, olako detaile guztiz behitzen nintzen. Dana, olako detaile gutxi gola. Orduan fatxan zuloak. Kalkuloko gutxi gola berako. Fatxan zuloak nahi behar da, Ba, a ver, garratzen egin da, bestela galderak kalkulokein, balenak ez egiten, hobe da ikia. Hola, behatzak egin harrapatuko makina bat bestearekin. Zer gertatzen da kalkulok ez baitu ikien eta guke gure etxako, baina beste batek kontratatzen gaitu hori ikiko. Zozten, eta ziken dugu, tiroa galdu. Betzero bat eta gaina instalazioa datun bat. Orduan, kalkuloa inez, bakiu horrek eta jarritako potentziarekin, asmatu duela. Bestela, asmatu ekin. Batzuzu hau zein, eta jutetzea eta karrafurrea, eta rostetzu makina bat, eta bera, zego izuen guan, gutxi gara bera, hau, bali gutxu. Gutxi gara, asmau, ala ez, eta gaina, hemen itzate, goinbaiako teknikarik izateko ikasten itzate, teknikarik egiten du, kalkulatzen da. Gio, montatzen egin batzuen, eta montatzen modu seguruan. Hau da, iesik eta txarratzen ez eukitea. Titularekin karreta bat eman behizue baitaren. Karreta horrekin, ostaile guztioi garaiatzeko eta erosteko, baimena eman duzu. Zergatik, egozein egin du, erosi ez da ekotxen eman Karreforen instalatzaile karreta bat dago. Eta titularekin atatzen. Horren azken finen, da, nin modu autonomore mendik biloetean, jakingo dut, holako makina kalkulatzen montatzen, eta barratzen, eta sartzen. Eta sartzen. Sartzen zesan edo? Garatu behar dugu, jarretxo behar dugu, komunikazio gaitasun horrekin, eta jakin batzuen, dezuenari nola saldu duten den, nola konbentzik azkenen zure produktu dala munduko bena, eta horrekin bizin kalidarea hobetu dute. Bai, hobetu da? Oain nuen erronkak irasiko beha, baina bigarren erronkako tailerreko akfoak inbadutaren. Euskatatzen den? Ez, bestela guzti hori inigo eta aitzolekin adaztuko duzu. Ez du mardo, gero igual dugu. Ez, gero hartan elektrikoa dugu. Bale, orduan, gertatzen dana, montajian, zeraiketa asko ikasitza dago zuena. Adibidez, soldadura horra. Kurbatzia ikasi zen duen. Orduan, horrek hemen txela betiko duzu ez. Eskuz trebetasuna ikasiko duzuena, batez beha oso batzen hori, ondo egin behar duzuela, bermatu behar duzuela. Bitxarte baten, hor, ikasteko garaian, aurreko erronkari bukaera dugu. Baina nahi gertun ja, honekin hasi. Hemezerokin, zuzun ordu guztiotan eta trebakuntza atalotan, baina zilatzate trebakuntzarekin, ordu asko gehien bat kalkulun gaztu merezua dugu, baina hemezero irun montajea, berez, makina montajea, garratza da. Gu bitxi gara kalkulatzen dugu montajea, ondo montatzea, 10 bat ordu edo. Hori zezuek.
Bai, azkanean formula asko dago zelako eta formula guztik ulertu behar dugu zela. Bai, nondik ateratzen dira, ze tauleta bili behar dugu, ze grafiko eta bili behar dugu, guztia. Baina, bueno, ez da zain, bale? Bai? Baina, behar duzuena da, ura asko. Kalkulazio marri jau, aurreko erronkan bezala puntu. Kalkulazio marri jau, aurreko Musiko dugu. Bai? Hobeto, Vale. Orduan, lehenengo gauzien behar duzuena da, udelen sartu, bai? Eta, arazo hau daukuna, hor berua daukuna, irasuntzako erroka zeiki bihurtuko dan. Eta horretarako zer dan behar duzuena. Ni behar dut, psikrometria zer dan ikasi. Split zer da? Split zer da? Split, inglesez baten bat, Bai. You can ask your teacher. Te van a quitar horas para nada, tío. ¿12 horas? Bai, orduan. Autogalazioa. Pasatu dugu jumentzi. Vale, Hemen duzue, zela, errokanera orkestera, guairin deuna, horre idatzita dago. Eta, behin izela guairin behar duzue, zeu lertu zuen gure esplikazioetatik eta ikusi. zer da behar duzuena, eta idatzi zuek, batik behar dut, hau montau, hau kalkulau, edo ez dakizan. Honetarako behar dut, hau, eta hau. Split zer da ikasi behar dut. Por ejemplo. Split, por cierto, hiri bat da. Hiri bat? Bai. Orkua, Kroaziako hiri bat da. Bai. Adibidez. Txinako zendara igual edo biztuko dugu. Adibidez. Baina split hitza inglesa da. Follow me pasa, ahora split. Txime baka, batik. Vale, Urban, venga, marcha. Marcha da split.